Kaixo, ikusten duzunez, gure erratazioa erdi utxik dago. Bueno, erdia baino askoz gehiago da utxik gure lankideak etxetik aidielako lanean egun hauetan. Egun berezia hauetan, egun berezia zuentzat, eta guretzat ere bai. Eta egun bereziak izan arren guk ez dugu ukau nahi gure lanbide nagusiari, gure bokazioari informatzea. Eta informatzen zaitu nahi dugu, nahiz eta, aitortu bezala, egoera oso larria den jende askorentzat. Horrek behartu gaitu, etxe barruko egitura guztik aldatzera, esatako erredazioan 12 kazetari jarritugu espreski koronavirusen inguruko informazioa lantzeko, eta beste zailetekoak ere mugitu izan barritugu, egin alizateko egun hauetan eskaintzen ari garen, ematen ari garen eskaintza berezia, berri aretoa jarri dugu martxan kulturgileak eukitzeko leku bat bere produziok eta emateko, kolaboratzaile berriak jarritugu, bi zientzialari jarritugu koronaviruseko horrietan, termometroa jarri dugu martxan, erresistentzia kutxa, kulturan, asteazkeneko mantangorri sortu dugu, larun bateko ari utzi dugu eta asteazkenetan segitzen dugu hasi gara mantangorriten, denbora pasa gehiago egiten ari gara, orrialde gehiago dauzko biritzian, bideo elkarrizketak jarriko ditugu ostegunetik aurrera, eta etxeko lehiotik ere lankide bat egiten nahi den oso bideo politiak egiten nahi denak Skype bidezko elkarrizketak. Guzti hau egiteko behar ditugu bi zutabe nagusi dauzkagu, bata da gure lankideak, esan dudan bezala, gure lankideen 95%-ari da lanean etxetik, etxeko sail guztietan, administrazioan, finantzatan, publizitatean, zerbitzuetan, erredazioan ere bai, gure lankide gehienak etxetik ari dira lanean, horret daukan zailtasunarekin alde batetik seitu behar dela lanean, eta gero etxeko zaintzain behar dela, zutako askori gertatuko zaizue, aizetela etxetik lanean eta etxeare zaintzan izatela, edo senideak, edo adintuak, edo umeak aizaretela zaintzen horret daukan zailtasun guztiarekin. Eta una hauetan gainera, ez ditut lankide batzuk ahaztu nahi, rotatibako langileak, banaketako langileak eta kiskotako saltzaileak. Hoiek denak osatzuten lehenengo zutabea. Eta bigarren zutabea, zuek zarete. Berria lagunak, egunkaria erosten duzuenak, arpide dunak, berria lagun iragarreak eta webguneko berria lagunak. Denontzako ari gara lanean. Denontzako ari gara lehen aipatu dudan gure bokazio hori gauzatzen. Beraz, bi zutabe horien gainean, eta bi zutabeek edukita bakarrik aterako dugu aurrera gure proiektua. Beraz, zaindu, egun hauetan, zaindu beti, baina bereziki zaindu, egun hauetan, eta animo, eskerrik asko.